Miren Masaras, euskara biologoa, egunon. Egunon. Zuk ere esango zenuke datuak gupaino askoz ere arreta handiagoz behiratuko dituzu eta okerrena pasa dela? Bueno, datuak erakusten dutena da egonkortze fase batean gaudela, hori argi dago, azkenengo egunetan ikusten ari gara, bai kasu positiboak agertzen ari direla, baita ere zoritzarrez hildakoak daudela eta hildako horiek asko dira, egia da, baina hildako horiek dira jadanik kutsatuak daudenak duela aste batzuk. Eta bai ikusten dena da, sendatuen kopurua baita ere igotzen ari dela. Euskal Herrian ikusten ari gara, kutsatuetatik, esango genuke, 96 edo horrela jadanik sendatuak daudela, ezta? Eta hori oso datu garrantzitsua da eta oso positiboa da. Lehenengo hilabete honetan, dagoeneko 4 aste alarma egoeran, 4 aste itxialdian, hau bosgarrena da, ez? Nolabait ere, gaixotasunaren edapenari eustea, edo ura galgatzea nahi izan da, lortu dela dirudi, baina hilabete pasada horretarako. Orain bigarren fase baten sartze baldin bagara, ze espero genezake datozen asteetan, ze gertatuko da epidemia honekin? Bueno, orain espero dena da egonkortze fase hau ez da egun batetik bestera baita ere bukatuko, baizik eta oraingoz faltako da egonkortze fase hori guztiz mantentzen jarraitzea, eta hurrengo fase izango da jadanik positibo gero eta gutxiago agertzen direnean, bai, eta positibo horien maila oso basua denean, ezta? Eta horia egongo ginateke hurrengo fase batean eta hurrengo fase hori jeitziera fase horretan izango. Baina oraingoz denbora behar da baita ere egonkortze fase horretatik jeitziera fase horretara pasatzeko. Eta esango zenuke, aprilaren 26 arte daukagun konfinamendu itxialdia, luzatuko dela beste aste pare batez gutxienez edo gehiago? Bueno, konfinamendu hori esango genuke orain ikusten ari garen moduan, hau da, gehienok etxean egotea, segurazki beste 15 egun itxaron beharko dugu lagian, maiatzaren erdialderaino. Eta horren ondoren, hasiko gara, jeitziera hori horretan egongo garen, segurazki, pertsonak, esango genuke, kalera ateratzen. Nola egingo den hori? Hori oraingoz ez dute aztertu, edo behintzat ez dute esan zelan egingo den guzti hori. Hala ere, bada berezitasun bat, eta atzo danik dagoeneko funtsezkoak ez diren industria jardueretan, hainbat langilere lanean ari dira, ez da, predizio hori egiteri baute dagoen, eta Mertxizpura entzun dugu kezka hori plazaratzen ere Espainiako gorteetan, ze nola eragin diezaioken kursatu kopuruari, edo pandemia honi, epidemia honi, nola eragin diezaioken orain langile batzuk, lehen baino gehiago, industriaren 25% lanera itzultzea. Bueno, kezka hor dago, argi dago, ez da, gero eta pertsona gehiago kalera irtetzen ari dira, lanera joateko eta kezka bat sortzen da, argi dago. Hor, gauza garrantzitsu bat dira, ondo azaldu behar zaiela pertsona horiei, alde batetik zen neurriak hartu behar dituzten. Eta nik uste dut behin eta berriro azaldu behar zaiela leku guztietatik, bai enpresan, bai komunikabideak eta bar. Maskarillak erabiltzea garrantzitsua da, logikoa den bezala ikusi izan ditugu maskarillak banatzen atzo, gaur baita ere, baina maskarilla horien erabilera baita ere funtsezkoa da. Badakigu ematen ari diren maskarilla horiek ez direla aproposenak, eta hori argi eta garbi esan behar da. Beraz, guk hobeagoak baldin baditugu, hobe da hobeagoak diren horiek erabiltzea. Baina erabilera hori baita ere garrantzitsua da zelan jartzen ditugun maskarilla horiek, zelan kentzen ditugun eta nola erabiltzen ditugun. Zeren eta ikusten ditugu irudi ezberdinak non pertsonak esate baterako sudurra agerian dituzten, bakarrik ahoa estalita, sarritan ukitzen dituztela maskarilla horiek eskuekin eta bar. Eta hori erakutsi behar da pixka bat zelan egin behar da. Eta beste alde batetik urruntze fisiko hori garrantzitsua da mantentzea. Naiz eta maskarillak izan, urruntze fisiko hori funtsezkoa da. Eta gero beste neurri garrantzitsu bat eskuen higienea. Esango genuke, eskuen higienea funtsezkoa da. Eta gero bermatzea enpresatan benetan urruntze fisiko hori egotea. Hori izango litzateke neurri desberdinak eta neurri oso garrantzitsuak kopuru horiek berriro ez igotzeko.
Esan duzut deskonfinamendua ez dakigula oraindik nola izango den, ez dutela horren inguruko argipenik eman osasun arduradunek, ez da arduradun politikoek ere, baina zentzua izango luke hiri batzuetan modu batera egitea, beste leku batzuetan beste modu batera egitea, ez hemen badirudi Espainiar Estatuan erabaki hartzen duenak, Espainiar Estatu guztirako hartzen duela erabaki hori, baina epidemiaren ikuspuntutik, autonomia erkidegorako neurri batzuk, agian arabarako berezituak eta ez hainbeste Gipuzkoarako, horiekola hartzeak zentzurik izango luke? Bai, beste lurralde batzuetan horrela pentsatzen ari dira. Hau da, gure bai erkidegoan, bai Euskal Herria osoan, edo bai beste lurralde batzuetan dagoen epidemiaren datuak ez dira berdinak. Transmisio ahalmena eta transmisio datuak ez dira berdinak. Orduan, posible izango litzateke lurralde ezberdinetan neurri pizka bat ezberdinak hartzea. Noski baietz, hori bermatuta aldi berean gero lurralde hoietako pertsonak beste lurralde batzuetara ez mugatzea. Zeren eta guk hemen hartzen baldin badugu Araban demagun neurri bat eta Bizkaian beste bat, ez dakit hori oso guztiz logikoa izango litzateke, gehiago agian izango litzateke erkidego moduan, ezta? Baina, horrela izango balitz, ez litzateke posible izango, esate baterako pertsona batzuk Madrilera joatea. Ze horrek arrisku bat ekarriko luke. Argi dagoena da, Madrilen dagoen arazoa eta hemen daukaguna, datuak esaten dute ez dela guztiz berdina. Edo beste erkidego batzuetan ikusten ari dena baita ere. Orduan, posible izango litzateke tokiz tokiko neurri desberdinak hartzea. Eta umeak kalera ateratzea? Halako arazoa izan liteke, halako arriskoa da umeak kalera ateratzea? Hori jadanik baloratzen ari dira beste lurralde batzuetan edo herrialde batzuetan, esate baterako Alemanian, jadanik baloratzen ari dira ea umeak joan aldiren inkluso eskoletara. Eta han baloratzen ari direna da eskoletara joaten baldin badira joatea multzo txikietan. Esate baterako 10 ume bakarrik klase bakoitzeko. Klaro, horrek suposatzen duena da zer egingo dugu beste umeekin. Orduan, ume batzuk agian joango dira astelenean, beste batzuk asteartean, beste batzuk asteazkenean. Orduan, hori guztia ikusi behar da eta baloratu behar da baita ere, baina jadanik beste herrialde batzuk badaude horretan pentsatzen. Hemen ez da hitz egiten horri buruz, oraingoz hitz egiten ari da konfinamendu egoera horretan, ezta? Orduan, nik uste du baita ere hurrengo pausua pentsatzen hasi behar direla. Eta COVID-19 azkenean zer egingo da desagertu, ala berarekin bizitzen ikasi beharko dugu, edo ze etorkizun ikusten duzu? Zoritzarrez, gero eta pertsonak gehiago esaten dute berarekin biziko garela. Eta are gehiago, Txinako datu batzuk orain esaten ari dira, sendatuak dauden pertsonak sortu izan dituzten immunitate hori, ze immunitate horri buruz jadanik hitz egiten ari gara, eta esaten, lortzen baldin badugu immunitatea, jak akabo, ez da? Txinako azkenengo artikulu batean aipatzen dute, sendatuak dauden pertsona batzuk lortu duten immunitate hori ez dela iragankorra. Parkatu ez dela iragankorra dela. Horrek esan nahi du, aldi baterako bakarrik ematen duela. Eta horrek, kezka ematen du. Bai, desentego kezka ematen du esan, txertoaren zain egon beharko dugu, hori baita ez, epe laburrean behintzat, edo nahiz da oraindik urte eta erdi faltako den txertori etortzeko ere, babes pixkat emango diguna, hala dirudi ez da, hori dela azkenean horrekin bizitzen ikasi behar baldin badugu, txertora ohitu ere egin beharko dula, edo txertatu beharko dula ia urtero, ez da? Hori da. Edo botika eraginkorrak baldin badaude, tratatu, ez da? Mire, Masaras,